Kaixo laguna. Gaur, sukaldean sartuko ditugu gure eskuak beste aste betez, zapoa kozinatzeko. Prest? Etxeko txikiak ere prest? Iker. Goazen ba? Iker. Zapue, meo, saltza pixka. Dia izen saltzerokin, saltza pixka. Vale, toquecito, ez? Bai, goxatu berko jau, ez da? Tikitaka. Tikitaka. Toque, vale. Goidek. Vale, berriro? Berriro, txukun bota, ber. Hau geho moztu, Vale. Zer ziok, gaur, ingo jau, xapua. Honra. Ia izin celebri, ezin jobe. Vale. Kirrik itxarraga, eazki pasako jau gaur. Emeki. Iker plaza hola, eta bitxo. Poliki. Txarraga. Tatarraz. Tita. Eta ben. Ba. Aurrera. Eldu. Venga. Oazen. Eldu jok. Venga. Kaixo lagunak, eguerdion, da Iker jauna, ongi etorri, zer moduz, ondo? Ondo. Beti zeizain serioa izango, ez da? Keba ez, ondo. Bueno, elkarrekin zapu ingo deu, ikusiko zue, bilduko deu arbi berezionekin, daikon arbi ja, gero krematxo bat, eta gero ensaladilla oso berezio bat ingo deu. Jaten zemuz moldatzea aiz? Jaten ondo. Ondo? Kozinatien ez? Ba, oso ondo eramango behar, niko kozinatu, eta ihan, elkarrekin. Adi launak, saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta Iker, osagai batzu dazkaba hemen, da garatuko jain undin noa biliko gaituken pausuz pausu, bale? Bueno, azteko eta behin ingo deu nola zapua oinarria izangoek. Baina daikon arbilakin ingo deu bildu. Ordu, nateko ditugu xerra batzuk, bastoi batzuk izango bazia mesela, daikon arbilai ingo jau tira finda luze batzuk moztu, eta ingo ditugu horrekin zapua bildu eta prejitu. Baina platera eratzeko garaian, ingo diu oinarri bat, ohetxo bat ingo jau, arbilana kasu hontan, eta hau iteko ingo deuna da. Tipulina pusketetanin, pixka gorritu, honen erdilakin nahiko izangoa, eta ingo deu azalak endu talaukitan ebai, tipulara bota, eta gero pixka botako jau. Egosten bukatzen da nian, ingo deu atea, eta gurinakin birrindu, eta gatzan puntua jarri, bale? Eta gero, lagungarri bezala, hemen txedakau, apio adarra, dakau baitare baina batzuk, dazkau lusoker txikiak, ospintxua, dakau siapia, limoia, arrautza, eta tipulin adarrak. Ingo deuna da, hau esek, xusen pusketetan moztu, hauek ere bai, eta egozi txiki bat eman, eta gero bigorringokin maionesa bat ingo deu, eta limoiakin. Eta gero ingo deuna da, ensaladilla antzeko bat, hori izango da, oinarrian jarriko jau purian ohetxo bat, gero jarriko jau zapua, eta lagungarri bezala ensaladeia bizkatu. Ongi? Bai, ondo. Oso ondo. Venga, lanian jarriko jau, bale? Ingo jaten adek, betu zak, tipula hau, ingo kenak, garbitu eta pusketetan ni. Garbitu eta pusketetan ni. Bai, erraz, hori erakutzi berdi nola. Ez, hau bai. Bale, venga, horrekin hasiko gaituk, nik zapua garbitukoit, eta daikon arbilare, bai. Zergatik hasi aiz hemen, ia izen celebriakin hain serio. Kozino gero orduan. Bate hain da hitzein inberdu. Bai, gelditu eta gero hitzein, etzio gau presik ezertako. Ba, hola azinez, porque da oso aurkezle rancio edo eiken dana, ez? Betiko oso... Ba, estilo hortakoa eta... Baina hori mozteko da, ez da? Gore edizionez, ez da? Ba, txikian ibilen nintzelako lagunekin, ba, jolasian, etxeko garajian, ba, telebistan inguruan jolasian eta hola, eta nintzen, ba, mitiko aurkezle rancio edo... Horrekiako bat horren, ba... Eta zergatikan rantzioa, zergatikan? Rancio, apekin bat, gaur egun aurkezlea jazta existiken, komunikatzaile da. Aladek. Horren, ba, aurkezle, ba, beti pantalla de begira serio,
eta gauzak txukun orkesten, eta hori nintzen txuri jan, serio, eta basparez, da? Eta hori gustatzen zitzaizun, edo... Gustau, esan imitazioa. Imitazio pizkatitearen. Vale, eta hortik, iri telebista beti gustatu izan zaik, beti gustatu izan zaik komunikazio historia, eta nola tan azitzan historionekin, jain txikitatik anbaekin? Bai, joder, nire bokazioa da. Bai, Ni ez da komunikazioakin zer ikusi ez da konzerbait, jenaiz gai iteko. Ez, Ze, ona, ez da? Ona, eta gaina komunikatzen, eta gero ikusi jaure bai barre librian nire monologo botatzen, eta danetikan, ez da? Bai. Kusi jakutzu monologo ala, Joseba? Kusi jakutzu monologo? Bai, eta parre harra botata gaina, bai, oso ona, artista gutza aiz. Bueno, hau garbiketan familiz itxartian, ez? Bai, ekin horrein. Labanak ordazkak. Aia garbito da. Bai, kendu jok, behituzak, moztu jok emendikan. Kao, garbito duzu azalak kendu. Aurreneko azalak kendu, eta bestia laukitan ninja. Vale. Honekin? Horrekin, txikillakin, hobeto moldatzea izenakin. Vale, hemen utzik jau buru hau, hemen kenduko zizio beltza hauek eta nila bastuak egiten hasiko nauk. Vale. Eta, bale. Hoizin biot? Vale. Onda jaiz. Venga, imelegena behitu, kontuak entze jok. Hau kentze zio, eta aurre artipulai betite ziotenek, lehendabiziko, honek azala satarrenak enduta daka. Baina beti, geota kanpoago, geota fibratzuoek. Ordu, gu xamurtasuna topatu nahi diaunez, ingo zeunak kanpokoak kendu. Hone irekeo, kanpokoak kenduko jok, maskara kendu. Eta hemen ningo ekena deko horrela xe, busketetan, eta laukitxotan utziko jak nik pregitzeko, bale? Vale, perfecto. Venga, beste erdi jaintzak behintzat, Vale. Behintzat. Vale, eta zer zara, humorogilea edo nola identifikatzea zure burua? Takik. Guantxe esan dio erra, ez da? Momentuz, humoriakin lotuta, bai. Entretenimenduko, zese, bestela. Vale, entretenimenduko historia, vale? Ikaslia naiz, Ikaslia aiz. Sei ikasten. Kasetaritza. Vale. Kasetaritza. Baina, bueno, oinatiko telebistan, da, desente gauza indakoa zea, ez da? Bai, irratixan, Vale, beti irratixan. Irratixan geixen bat. Vale. Bai, izango da igual jende gutxik entzuten dagoelako, eta horren jarri nizkula. Igual, a ver, hango irratila hemen Kosta Urolanda Donosti aldean da entzute alda, o bakarrikan hango bakarrikan. Han entzutea, vale. Eta ze arlo, ze jorrazte dituzu, ze iten dezu irratilan? Bai, irratixan ikin geben... Ba hori, aurkezle ranzio. Iten gen ben, esatezuna, ja ez tezu iten. Iten zen uten. Bai, torri zan pandemia eta arekin namez guztia joan ziren. Bai. Ez, broma da. Baina iten geben, ba hori, magazin moduko lehiaketa eta elkarrizketak eta olako gauzak. Vale. Bai. Eta iten gen gauza dozo polikia, zala falten gien jendian etxetara, iten gen tokatimbrez. Bai, tokatimbrez deitzezan? Bueno, bai. Txikitan diken zan hori tinton, da gu korrika ez gutxera sartzen ginen. Dinton, da gora junda hilia jarraitzen hartu ez da? Osea, gelditu gabe hilia hartu. Bai, eta goten ginen, edadeko jendien kafia hartzen edolako gauzak, zuzenian. Vale. Bai, oso poliki esan den zan hori. Bai, zerbitzu publikoa, Euskadi auzolana, eta oso ondo. Zenba denbora egon nahi zago gauza egiten, zenba denbora, noiz eta zergatik gelditu da hori, eta pandemiagatik esan dezu? Bueno, baina, Bilbora fanintzelako, eta pikin bat lagunak inen ginelako lako banandu, eta pikin bat... Vale. Banandu, esan gura, bakoitza bere bizitza. Bai, eta iza zure ikasketak Bilbon iten, da orduan bertan bera gelditu da hori, ezta? Bai, hori da. Eta, bueno, Bilbon ikasketak egiten nahizean bitartian, zenba gauza gehiago indituzu, ze gauzetak nahizea? Bueno, oin adibidez, pelma emutiaz aparte, pelmadia emutiaz aparte, Zaharramarra podcast. Zaharramarra podcast, dakakena, ez da? Zer nahi, zer deko hori, zehazki? Zaharramarra podcast da, zeuruz, aurkezle ranzio baten dudan esatia? Bai, ireera. Zaharramarra da, jarrera bat, Joseba. Osa, dek, hori zer nahi dikesan, jarrera badek? Bai. Bota bertara. Baina eskuakin, ez da? Bai, eskuakin, garbila eskak, ez da? Bai, eskua garbi, Vale. Desastre, Joseba. Txikizioa, Lasai, bota bertara. Lurrian dauna etza jaso, baina bengo hau. Vale, eta kontatu iguk, zer topatuko jau Zaharramarra podcast honetan? Topokuna da humoria. Humoria, vale. Humoria, eta gero baita pikin bat gaur egungo munduan ikusten den gauza dela, ez dakixen jendia edo zer gauzataz berbetan, ez da? Bai. Ze gaur asko demokratizatu omen da, eta bestia, baina, bueno, tonto batek mikrofono bat behartu leike, gaur egun, ez da? Azkar eta motz esan da. Eta orduan gura tonto batzu mikrofono batzuekin. Vale. Baina gurata. Vale. Zer, intentzio horrekin goia. Horran daku astero, gonbidatu bat, eta ikendu berba, arrazismoan inguruan, gero, ez dakit, independentzian inguruan, eta gero osasun mentalan inguruan.
Danetik. Ona. Bai. Vale, eta hori orduan, bueno, podcasta, ez diat esan bezorta, hori sartzeaiz, da dozein ordutan aldek entzun, ez da? Bai, egoten da igandero, sarian ikusentzun gai 12an. 12an. Eguerdiko 12an. Vale, osea, norbait esklusiba nahi badu, momentu hortan hartu behar du, ez da? Bai, hori da. Bestela txintxilikatuta gelditzea, eta zeinek edozein ordutan. Eta sarietan dana horre eduki hain badauz, bai. Bai, bueno, oinda podcast baina, lehen izan zen late night bai, Vale. Late night bat. Late night, kontatu ego zen nahi kezan late night. Ni oso basarretarra. Bueno, late night da, inglesez, gabeko programa edo, late night, ok, bai. Ok, it's all right. Euskaraz da prekaritatea. Vale. Euskaraz da itzulpena prekaritatea, gure kasuan behitzat. Vale. Prekaritatea izan zen, deudak eta, bueno. Eta... Zorrazko aldazkak. Ja ez. Baina lehen bai, Joseba. Vale. Izan zen. I, hau imoikenek, a ver, bueno, lagundu imoia. Bai, forma rarua dako, Forma rarua sekak. Hone, muten dau, ikusiakotzu Harry Potter. Bai. Bauzen olako landeratzuk berbaiken eginak eta lako, ba, forma godukain. Forma hori aldaka. Bai. Vale. I, inberdioken ego nahi, vale? Azalak endu, eta aurrega lagunduko janik entzen. Usain fortiako, Bai? Bai. Adioa darra. Baina gero perjituta gero eta kosinatako lasaitu itek, bai. Vale. Ingo ekera, nahi hoek azalak entzeko zuri gailuakin? Venga. Nahiko gorra daka, nahiko azal desente eta koska desentekin, baina pasa jo pare bat aldiz leku bako etxetik, vale? Dana zuritu, busketetan nin, eta gero tipula gainea botako jo, vale? Eta late night horretan, bakarrik itezen nun, kolaboratzea zen euskal, nola itezen nun historia egiten? Bueno, ninitzen aurkezle Joseba Txikizioa, baina, bueno, ez da gertatzen. Ninitzen hor aurkezle principala, zoritxarrez, eta eusen, gero eusen, kolaboratzaileak. Eta kolaboratzaile bakoitza dukan, bere humoria, bere estilua, eta... Eta danai dirua sordiok, Ez, nik zaino eso, Ez, doain etortezian. Txikle melonetan pagaien geben, bai. Ez, eta gero gonbidatu moduan egoten zian, lehineita izan zen, oinatiko herrixan sortutako eta erekitako eduki bat. Eta orduan, eske... Zeatik eta tezei parria. Eno hielako oso. Ondo aia, hilase. Ez ba, gero zio ze faltabe nila hunduko. Oso ondo aiaiz. Baina txeko txikienek ere egiteko moduan, ez da? Bai. Eta, gonbidatuk izaten zian, herriko personajiak. Herriko personajiak. Gero ziatu ginen horrekin olako jirabuelta bat, eta gure azkenengo gonbidatuk izan zian, euskal bikoiztaileak. Doraemonen ahotza, Nobitan ahotza. Bertan egontzan. Bai. Luffy, Bai. Eta hori izan zen, gozamena. Baina gero hortik aurra kontatu ginen, askoz eraginkorragoa zala podcastari ekitia, eta podcastian zentratu ginen, eta hori hortan gabeitz podcastian. Por cierto, egu berrion, Joseba? Bai, berdin, egu berrion, hore bat. Zemuz hasiek urtia, ondo bukatu galuan. Bai, izaten ere zakordaien, zela zidoten. Ez? Ondiok ez. Ez de gasko pasaba. Ez que bai, desfase eta lehenengo, bai. Sensazio honekin. Eta aurtengo, zeik ikusten dek. Urte polita zetorrekela, gogorra, oso polita. Oso polita. Bai. Hola, jendiak asko gaina beltza ikusteik, eta guzteizete jendiak, edaluntzia erdibeteta ikustia. Beti, edaluntzia erdibeteta. Ala berdik. Bueno, hemen bagoak, ze musua. Ondo, ez? Ezin hobe, guain ingo ekena horiek. Puskatu pusketetan, azalak endu diok, ingo jau pusketetan, ikusiek tipulina nola ja kolore pixkat hartu digun, bertara botako jau, ur pixkat, eta egosten jarriko, zenak nikitia? Igual bai, Joseba. Venga, nik ingoik. Venga, ezai mostu. Vale. Ez eusei dakan, Bai, badako. Gustatzen zaik? Apio saliaiz. Ez oso, baina honek emuten txau ja... Aber gero krematuta gustatzen zaiken. Espero ja gustatzia. Hau indiu, bagoaz, eta esan bezala hola. Pusketa txuakin, gero nola birrindu ingo deun, ez dago kuido ikan pusketa hundiloko txikila guatopatzia, bale? Ingo deuna da sartu, bertara, eta ur sandun bezala, ur pixka bota, eta egosten utzi. Bi vuelta bakarrik emango jo gorrela, oso ondo, esan bezala ura, eta martxan. Esan deuna, hemen dikan hartuko etur pixkat, oso ondo, arraia garbitu jau, krematxua martxan jarri jo, gero ikusten bade guri gabe gelditzea, jungo gea pixkanaka gehiago botatzen, bale? Ingo deuna da, hemen dikan hauek organikoa bota, zapu moztu dio,
jarraituko dugu antxe martxan, baina bitartian jungo gaituk, Eibarrea. Ongi etorri tabernara, eta Simarroiak indigue, ikusiko zu eze gauza, goxua. Goazen bertan. Eguerdion, Joseba. Hemen gaude Eibarko Torio Etxeberria kalean, eta hemen gure etxea ongi etorri. Zatoz gurekin. Ongi etorri taberna, 1992an zabaldu zuen Nereitak eta bi lagunekin. Urteak pasahala, gero bi gelditu zian, eta azkenian Nereitxa bakarrik gelditu zuen dela 12 bat urte. Bera bakarrik gelditu zanean, nera matanik, bera laguntzeko, bertan sartu ginen, eta bueno, 2017an lekuko hartu nion Aitxari. Nire ideia gastronomiari importantzia handiagoa ematia zen. Baskariak ematen hasi nintzen 2017an tabernan obra kristonain ondoren. Gastronomiari dagokionez ongi etorrian eskaintzen duguna, goizetik bai gaber arte, ondo landutako gozariak. Baskari eta afariak ere ematen ditugu karta baten bidez, eta horretaz aparte razioak eta pintxoak ere daztatzeko aukera ere badago. Ongi etorrian ardo aukera zabala daukagu, guri gustatzen zaigulako asko ardo mundua, eta nik uste gastronomiari asko laguntzen diola. Orduan, gure bezeroentzako ardo desente daukagu momentu honetan disfrutatzeko. Ongi etorri ikusi ondoren sukaldera joango gara. Errezete bat egingo dugu, eta ia zuen gustokoa da. Hemen gaude sukaldean, gure sukaldari buruarekin Gabriel Sorako. Errezeta honen izena, atun gorria ongi etorri erara izango da. Eta gure protagonista atuna izan da, osagai hauekin erabiliko ditugu gure platera egiteko. Tipulina, siratxa, oliba olioa, perrin saltza, soja, kabiarra, erromeroa, ezurmuina, loto sustraia, kanonigoak eta sagar berdea. Azteko, atun gorria dado txikietan moztuko dugu, eta tipulinaz eta zagar berdea ondo txikituta, elkartu egingo ditugu freskotasun emateko gure atun gorriari. Gabriel, gure sukaldari burua, argentinarra da. Eta urte asko bidaiatu ondoren, toki askotako janak ikasi ondoren, platera hau asmatu zuen. Plater honek jatorri asiatikoa dauka, baino ongi etorriko ikutuarekin edo Gabrielen ikutuarekin. Jarraian, gure soja, gure perrin saltza eta oliba olioa elkartuko ditugu alde batera utzita. Ongi etorrin, azkenean, alegintzen geana da gure produktua edo gertutako produktuak eta denboraldiko produktuak erabiltzen egunerako errezetetan. Jarraian, siratxa, saltza pikantea gehituko diogu, hola gure atunak indar gehiago hartuko du. Alde batean utzi dugun saltzarekin elkartuko dugu mazerazio bat egiteko. Gure sukaldaritza, betiko sukaldaritza da, gure amona, gure gurasoak egin dutena betidanik, baino gure puntuakin. Guk beste puntu bat bilatzen diogu, hola betiko errezetak bestera batera ikusteko edo daztatzeko. Ondoren, gure zurmuina hartuko dugu, plantxetikan pasatuko dugu, eta gero labean sartuko dugu. Gure plater izarrak, atun gorriaz gain, bustana, alkatxofak, foie kremarekin, edo eta karrierak izan daitezke. Gure zurmuina laban dagoen bitartean, gure kabiar hartuko dugu eta ketu egingo dugu erromeroaz. Ondoren, gure loto sustrai hartuko dugu, ondo zuritu, moztu, frigitu eta horrelaxe gure atun gorriak beste testura bat hartuko du ahoan. Dena prest daukagunean, enplatatzen hasiko gera. Gure zurmuina hasiko gea platerean jartzen. Bueno, Joseba, hemen daukagu gure gaurko platera. Probatu nahi bazute, badakizute, hemen gaude Eibarren, ongi etorri jan eta dan. Agur! Ai, ama, egala burra, Simarroia, tunus. Eharrak atxarruak diana, eta segoxuak dian, Ona errezeta indezuena, 1000 esker, eta gu gurian jarraituko dugu, bezarkada handi bat. Bueno, hemen txe, betu hauek, ia egosita azkau, bainatxo hauek, ingoituguna da, belaxe, atea bertatikan,
Eta hemen esan duen bezala, behitu ura murrizten jutean enean. Bai, badabil. Ikusiko dugu, beste ur pixka botako dugu. Pintxatuko dugu, esango, ostan, pixka gehiago falta zaio, beste ur pixka. Bigun gelditu arte, eta gurinakin birrindu. Eta hemen junbiergea ensaladilla berezi hori prestatzen. Baitare, daikon, abila, nik ingotena da, fin-fina moztu eta eskaldau txiki bat eman, gero tapu hau bildu alizateko. Eta zu lagunduko jazu behitu. Entsaladillako osagaiak, botatzen jungo gaitu gonea, eta inberdeken adibidezdek. Luzorkerra haue guztik, hola, usketa txikitan. Zela honen izena, Luzokerra. Luzokerra, pepinillo. Bai, pepinillo. Luzokerra. Luzoker ospindua. Ospindua, bai. Eta hemen inberdekena edek, hola xe moztu, lasai, eta hola borobiltxo egite ditukenian, gero bertara botako eskiau. Baitare, apio adarrakin ningo deu, eta baitare siguletakin. Eta gero, osagai hauekin, maionesa ingo jau, bale? Bale. Venga, aurrekin jarraitu, eskua patrikatik atea, eta ekin lanari. Nik hemen jarriko eta egosteko, sentiok. Magia, Magia, venga. Bosteko jarriko ez beste ontzi bat. Bueno, eta kontatu dugu, zer dio, gabe. Ingura izan dut zure teknika iguala, hola. Bai, etxaturten, Joseba. Ez da egatea. Baitxak, eakutziko jat. Venga, bai, Joseba. Inberdekin adek aurretik hartzea, moztu. Iko laiten baek dik puskatu, baina laiten baek, iten dik moztu, bale? Mantxo junet, baina hola, trak. A ver, bakako laitiare bai, Baina nik guaian anenian, lertzale. Vale. Estilo. Beti hobeto moztek, beti labana moitzen nahi bada, hobeto moztea. Labana, ona. Humore zuria, Joseba, familia erra, ez da. Humore zuria, denontzako modukoa, ez da. Bueno, humoriakin lotuta, zose gehiago nahi aldekin, ozerrekin nahi guantxezkoa zian. Bueno, podcastakin eta monologo batekin edo. Monologo berrin baldakak? Bueno, berri edo, bai, prozesuan egon dana, azazkala pikin bat, ez da zepaseien. Kontu zubidia, Bai, prozesuan eta hor labetik atera berria, ez da? Zukaldan gabitzen ez labetik atera berria, eta, Nikain. Bai, hor dabilen eduki bada. Zer topatuko jau eduki hortan, zer gauza topatuko ditugu? Te topoku, Joseba. Ez da gizela definiu. Nik ez bakik, nik ordu maetze egitela. Ez da gizela definiu, pikin bat nere buruari barretzen xat. Bai, Bueno, a ber, nere buruari baino gehiago nere... Ez que, hitza ez dakit euskeraz, hemen... Zela zen honen izena? Vale, luzokerra. Luzokerra, bueno, Nikolako hitzak ez dakit. Pringatutasunan inguruan, Joseba. Vale, eta... Bai, ez bat pringatu, bai. Bueno... Dano gara pikin bat, Batzutan bai. Batzutan pitxin bat, batzutan asko. Bai, gaizki ulertutako autoestima eta... Vale. Baina, bueno, bai. Nik nahi xedot, izatea, pringau bat ez izatea baino. Ze gauza oso interesantik ikasten dia hor. Bai, dudik gabe. Eta, bueno, ze gauza emateizkik humoriak, olako monologo, olako gauza sortzeko garaian. Ia dana emateik humorek azkenean, ez da? Bai, bueno, humoria dau bastante arriskuan. Bai, arriskuan. Momentu delikatu baten gaude, segun jendia ez esatezun, nola esatezun. A ber, gauzelako baina, nire irakurketa bada, gauz pikin bat mundu baten bastante frustrauta gauzen danok, eta gauz pikin bat krisi... Oin dator momento bajone, Joseba. Bai, Igual pikin bat, bai, krisi konstantiak, eta dana arazoa pilaketan, eta, humorian muga bukatu diak Ukrainiako gerran adibidez, ez broma da, Joseba. Ez, baina humorian mugaikin bazingen dana da, nik ustot aldalain danan inguruan humorea, baina inbida ondo. Ze, bestela ez bada ondo ulertzen edo, ez da? Jakinda bai humore zaigeala, ez da? Claro. Eta hori ondo iken bada arte bat izaleik, inkluso. Goizeko lauretan taberna baten botaten dan txiste ranzio bat alkohol artean, hori humoria ez da. Hori da txori malokeia, ez da? Hori da txori malokeri bat, bai. Txistia da, imaginarixo kolektiboan dauen zerbait esatia. Claro. Ya está. Ya está. Bai, egia esan gaur egun esan den bezala, ez da, segun ze txiste nola bota, bai, nahi eta txiste asko bota ditu, gaur egun ezin ditunak bota. Eta esatezu, ama. Bueno, hau ikusi guzu, eskaldau txiki bat ingo dugu, nahiko fina dago, eta errez emango dugu buelta, ingo dugu eskaldatu, 30 segundu, iragatzi, eta gero ja arraia bilduko dugu bertan. Hau zer da, Joseba? Hau dek, daikon arbia. Bai, daikon arbia, arbi beste mota bat. Daikon arbia, mutau Harry Potterreko etxizuak eta daikon arbia. Oso cinefolu haiz, dana pelikulekin lotzen dek, Oso cinefiloa nahiz, Bai. Bueno, eta esan duguna, betu ura ikutu du, vuelta eta vuelta, berriro hasi da irekiten, eta hau ja, listo dakau.
ingo deuna da, zu hau itxali, hemen banko jot, labanatxoak inola, biguntza dakaun ja, betu, guendikan pixka gorra da, horrei pixka gehiago botako jot. Vale. Bueno, eta humore iteko garaian, zein dek gaia joku gehiena emate ikena, o zerrekin moldatzea izo ben, o jenekin parrearazte jendia gehien? Neri guztain xat asko, bueno, a ver, gustau edo, azken aldixan, emuten doz bastante jokorako zea, osasun mentalak eta pikimate movida psikologikoak. Gero konparak eta kasko guztaien xat. Bai, gero oso aktualidade zalea eban eiz, baina usteot gaur egun gauzela bastante gainezka, ez da, aktualidadez eta bastante horran hori zaiesten zaiaketan eiz behintzat. Ez da ez dutelako gura guztikiaz, ez erreta, eske pereza. Pereza matikelako. Bai, eta nire aktualidade asko guztaien xat, eta politika eta historia, baina pereza. Pereza matik. Bai. Eta orduan, berrio, nola esan dek hauetako podcast oiego nola dituk? Night o... Late night. Late night. Oietako bajarriko berrio martxan, oia... Hoi... Pasauga dek edo, ze? Hortako diru egon bida, Joseba. Bai, Hortako diru egon bida, eta bai. Eta ez alda norbait arrabatzekena horreirikin apostitikena? Bueno, ez bada diru laguntzetatik edo. Momentuz ez da gogori. Ez, momentuz ez. Vale. Momentuz ez. Etorriko da, Etorriko dituk, ez da? Ba, etorriko da. Oin gehiago da transmedia, eta olako edukisa, Joseba. Plataforma ezberdinetan edo ikusi aldan eduki bat, interakzio mota ezberdinak dakona, edo hau da, eduki bat aldana konsumiu eta zinekin interaktu, Instagram bitartez, TikTok, YouTube, audio plataformak, pikimat hor gauz ja, Hor gauz ja. Eta ja horrea jungoek, dana horrea jungoek, telebista desagortu ingoek, ondo segertatuko gara? Telebista ingo dana nik uste transformau edo... Transformatu. Mutau. Bai. Jai da pixka transformatzen, ez da? Netflix telebista da, bai, Bai, hori debate bada, baina... Bai. Bai, baina, bueno, dauzena da beste kanal batzuk, beste bide batzuk, eta zorionez oso itxarrez baita hortara moldatu behar da, ez da? Karo. Baina nik usten dut hori da, telebista... Lehen esate zuen bezala, ez da? Igual, etorri zian gauza elektronikoak, eta etorri zian, eta jandi ez, liburua desagertu ingo dia. Ez denen liburua mantentzen da, ez da? Bai. Eta behitu guain, leheno guain USB-ak eta ez dakiz, eta diska desagertu du, eta behitu zen bat diska karri duen aurten ja, honea. Bai, horrek uste Pantxoa Karrere, Arima Soul... Eta bueltatu geha viniloa eta dana. Bai. Eta orduan, ez dakizu, batzuk, ibilbide batzuk emateu bukatuko diala, baina... Bai, pitillo fraken moduan, ez da? Pantaloia noian esatea, Joseba, hau ete baten, hau permitiuta da? Permitiuta ez dago. Pantaloiak, Hortxoak ikasi. Bueno, hemen bagoaz, Ondo aiaiz, Bai. Beiza ze ondo txikitu egen dana, ezin hobe, berta bota, hau kenduko itemendikan, betu, nik hemen dazkabetu ze fina gehatu zaizkion, daikon arbila hola fina eta eskaldau txiki batekin, gero arraian bilduta prejituko ditugu, hauek zure maionesan sartuko ditugu danak ere bai, segituan gatoz, maionesa prestatzera, honekin ingo dugu puretxo bat, eta bitartian bagoaz Bergarara, etxague azpikoa baserrira, eta nola ez, arbilak ikustea, guazen bertara. Kaixo Joseba, Carmen Etxeberria naiz eta etxaue azpikoan gaude, Bergaran. Eta erakutsiko zut nire arbi oso berdeak. Guazen ikustera. Bueno, mentxe gare eta hartu bia ditut arbi berde batzuk. Arbi ostoak ez di oso ezagunak Euskal Herrixan. Galizian eta Portugalen ezautzen ditu gehiago. Eta erak nabizaz esaten dutze, buretako arbi ostuak izango litzakie. Bertako jentia ezautzen dago, batez be, Galiziatik eta etorritxako jentia dalako. Hemen bi tamainotakoa die, hau handixa eta bai txikisa. Estimatuta gehiago dare honek txiki honek. Arrasaten gehien bat ezautzen dabe arbigara bezala. Baina arbigarak gerora da. Arbigarak izango litzakie, hau landara hau loratara doianian. Kimu hori da arbigarak. Osea, landaria horrela dien abizaz, erderaz, eta euskeraz arbi osto berdia. Eta gero, loria zabaldu horretik izango litzakie
grelos edo arbigarak, eruskeraz. Arbixan zaboria berez oso fuertia eta mikatza da. Baina nik beti esaten dut, alako berdurak, arbixa edo atxikoria bera, mikaz puntua daukala, beti nahaztatzeko kalabazia eta patatiakin. Zatik, goxotasun horrekin, mikaz puntu hori baretu itzen da. Eta gero hori, zu bajuan egozi ezkero, arrautza bat, epin ezkero gainetik mundiala geratzen. Guke arbixak ere itxen dugu agosto inguruan. Hilgoran danian, normalian, eta gure gurasoak eta beti esaten zeben, Andramarirako arbixak ere inda egon biaziela. Arbi berdeak die oso onuragarriak. Oso aberatza die uretan eta zuntzean, mineraletan eta vitaminetan. Eta osasun aldetik, dieta itxen daben jentian dako, oso lagungarrixa da, eta bihotzan dako be onura ondisa dauzka. Arbixak berez die brokolixen eta azen familixakuak. Hon erakutziko zuet arbixan burua zelakua dan. Eta dato bezala esango zuet Irlandan hamburguesa diela oso ospetsuak, baina itxen dituzte okelia nahaztatzen dabe arbi buruakin. Zatitxuta, pixkatolan potxatu bezala eta die oso ospetsuak. Ni berez, baserrixan jaioa naiz, eta mundu hau betidanik ezautu dut. Egisa da, gero ora, ibili naiz beste sektore batzutan lanian, eta ondala 8 bat urte edo, hasi nintzen lan honetan, etekin bat ataratzia. Nik itxen duten nekazaritza mota, nahiko didatikua da, saiatzen naiz oso rotatiboa eta dinamikua izaten. Orduan, bat bukatzen daneako, daukat beste bat, atzetik, badatorrela. Nik joaten nahi saltzera Bergarako azokara, eta itxen dut salmenta zuzena. Nik salmentarako aurkezten ditut horrela. Lotzen ditut horrela eta txortaka saltzen ditut. Gaurko protagonista, arbi berdea die, eta mentxe dare, baina bestela be badaukat hemen neikua genero, eta genero honekin joaten naiz azokara astian 2 aldiz, eta ferixa batzutara bebai, eta Donostiako Santo Tomasetara bebai joan naiz, eta premixo batzuk hartutan hau. Joseba, hemen gehatzen naiz, nire arbixekin, eta nahi duzunean etorri etxaue azpikora bizitatxo bat eitea. Agur! Ondo, Carmen, ze baratza txukuna, eta ze gauza eharra, ez da? Elegantia. Nik enen ezoketan, nina gonda etxague goikoan, azpikuan ez. Vale, ondago bertan, Vale, ia izin biurrik, ia beti biurrikitan. Txoki jau berri, esatitu gaurko mustiko negela zaion zaite. Gonbidatu, 1000 esker guri erreportai txukuna hoitatik, eta bezarka da hondi bat. Aupa maoneruak. Aupa bergara. Ondo aiz. Gainei bertaku, aiz, ez da? Bai. Hor konfrontazio batzuk eukidu historikoki, baina... Zergatik man? A ber, bainatik arrasate erreine ben adibidez, bergarakin dako... Kositas. Gauzatxoa. Hortxe utziko jo. Bueno, hemen txen behitu, nio naiz biltzen, hemen, gure moztu dituten rape xerratxuak eta behitu nola, kiribiltzen dute nola, izango bazan bezala hojaldrezko kanutilo bat, eta usten diot aragia 2 aldetan pixkat aterata, eta ja prest dazkau, prejitzeko. Vale? 3. goengot. Eta hemen inberdeu, maionesa bat inbiardekik. Ikin berdek maionesa eta nik hemen dakaun puretxua birrenduko jat gurinakin. Vale. Badaki nola itea maionesa. Jakin, a ber, bai, baina ez. Teoria bai. Inizan dut, baina ez dakit, jenezan bai. Ingo jauna dek, baitu, Ingo duna da gaur berezitasun bat, ingo duna bakarrikan gorringokin. Badakizu gorringok zuringotatik banatzen? Bai, hori bai, baitu. Vale, oso ondo. Oskolakin. Vale, oso gintzen nintzen, baitu. Ingo esuna da, 2 zuringok honea bota, eta gorringok bertara botako dituzu, gero botako dugu ospin pixka, siape pixka, limoi pixkat, eta olioakin maionesa prestatuko zu, bale? Venga, ire kontu hori. Eta nik hemen esan dugun bezala inberten gurina bota, birrindu, eta gure errez da, krematu ingo dugu, bale? Zer parre txikia izan, ikuste dut desastria datorrela, Joseba. Keba, ikekin, beste gauza, desastria beste gauza batzuk izatitu bizitza honetan. Hoi izan dadila gaurko desastri gaundina. Ez alda, ala. Bai, hori da. Osua botaek.
Ez aldek esan ingo bala oskolakin hola eta hola. Venga, botasak beste arrautza. Truko bateak utziko ja, botasak beste arrautza, eta akutziko ja truko bat nola ateak horrengo bertatik. Teoria ondo akik, teoria ondo akik. Baina nirekan pentsauta hartzia, eta horrik, hemen dikatzea. Behan du, ja hori zai. Bueno, oin ez eta zule igual arrazoak otzu. Bueno, i botasak bestia, oso ikan, eta erakutziko truko bat, oskolakin gaizki biltzeian antzako. Oso erresa da. Hau, lehen egin du ba hemen, errez eta simarroiakin. Puretxo hau, simarroiakin juteko da oso ona. Betu, bota honea. Ni bat ingo jatek bestia ingo, vale? Hartzeituko hola, baina gorringoa azpitik garrapatu jarrek. Bestela puskatu ingo, gordun. Hartzen deko horrela, azpitik euste jok, vibrazio txiki bat ite jok, eta ja, zuringoa hor gelditzen zain. Vale? Balekua, ez da? Magia. Soluzionatu jau, ire arazua. Bat, arazo bat. A ver, hori arazu baldin baek, katzi eta amar. Earkik itxaude hori baldin baek gure arazua. Ikusi, Euskal Herria, erne. Bain beste eskura pasa, zuringo dana ondo. Vibrazinua. Vale, ondo, balekua. Guain. Txenak, eskua garbitzeko mendakak. Hemen, hau iretzako, hau jarriko jo hemen. Doa habiliko jau zerbaitako, eta hemen txeka puretxua nila, txukun eta garbi. Vale, ondo, vale, listo. Eta, bueno, aurren ningu jatena dastatu, tanto bat, dastatu, ikusteko batzan puntua zemuz dakan. Beitu leheno zeu zaina zekan, bueno, atzekaldeak emango jatiri, A ver, Usaitzeko edo hartzeko? Hartzeko. Akea, suabe azeka guen. Kontuatzeko zuek, usai dakala galanta, baina gero suabe ateatzea. Oso goxua da, hau. Eta zaitu zuen da, hau, puretxo hau da gero, simarroia vuelta, eta gainien jarri, oso lomillo puxeta bat bai, gauza garra. Vale, hau listo dakau, gatza puntua ona daka, leheno pixka gota jotelako, perjitzen hasiko da, eta hau bukatu inberdiak, Vale, oin bota biot, hau dala? Bai, goiara kada bat. Bat. Erdilla nahiko, horren erdilla, vale? Ni lagunduko jatiten. Venga, geure bai jarriko ziou, limoia, txorrota da txiki bat. Hor nahiko, ondo. Oso ondo, vale. Oso ondo, limoiare bai, mutako ziou pixkat, pepiteik ez da dilla erori. Vale, ezin be. Ospina, dakakorre bai, bota joko ospina tanto, gaur ingo jau limoia eta ospinakin, Gauza berezia, tanto bat. Vale. Tanto bat, bueno, nire lagunduko, venga ba. Esken nik ingo dit, Bai. Vale, tanto bat. Vale. Eta goi ningo ekena, bertan, sartu birringailua. Vale. Eta olioa botako ziou. Hau bai da, maionez egin da, geldikan. Geldik. Moztu itese. Barruan sartu eta geldik egon. Bai, hor faiau dut, vale. Vale, venga, sartu, ire kontu. Gatzatzio bota, ez da? Ez, etxo bota ez. Venga, gatzari bai botako ziou. Bueno, eta kubatarra izi. Bai, bueno, ama. Barkatezak. Kubatarra itxurakak, ige euskaldun pentu da izta. Zezan bernian. Hango humoria bernian aldek hemen guana. Nola kudea asko aldatzea alda? Bueno, jarrera igual, ez? Jarrera berua hua dia. Bai. Men igual reserva hauak edo, bai, reservatuagoak. Eta zezango guan, nola da, zer desberdintasun eukiko ikango humoriek hemen gokin edo, zezo matzen dekik? Han dana oso harinki hartzen dago eia. Danari oso pixuak entzeko joerak, bai. Orduno gauza hona, humoreako, ez da? Bai. Bai, kanalizaieko oso kaiatzen ondixak, oi. Hau, aurrera doia oso, da? Bai, inberdek pixkat alza, baina pixkatak geldiu. Venga, alza pixkat. Vale, a ver. Txoine, guantxela hunduko da, botako izketon dena, hemen gure rapia barroa, ni uste erdila ingo deula, eta gero beste erdilak lau eta lau. Dana batea dutatzen badeu, perjitu berren egozingo jauta. Ez kenditu, Bale, hola. Bueltak hasiko gaituk. Gertatzek, askotan, iotzen genien olio asko hartzei da ordu moztu ditea. Ordu mantxo jungo gaiz. Vale, bagoaz. Ezak ze hona indake. Vale. Hola, ondo. Bai, guain, bildurri gabe naztu. Lasai. Vale. Bueno, eta zezango guan, ikadidez, amadek angua kubatarra. Bai. Nola esan dituan ama eta aita, o nola izan nuan? Ba, izan zen, bueno, viaje bat, beste bat, kero jabe, etorri. Vale. Hola, izan zen, labur bilduz. Bai. Vale, eta bidaia, zerta, aita junuan area, ze oporreta, o lanea, o zerta juntua? Oporretan. Bai, oporretan junuan, eta ama topatu zeian. Eta ezagutu?
Eta kolorin kolorau. Eta kolorin kolorau. Zer da dia kalabazan. Eta junuan area, gio ja, idea makine gotea eta elkarrekin etorri zian, o gero zura matorri zian, o nola izan zen, kontauza pizkati. Ba, ez dakit, Josea. Fanzan usteotan oporretan, lagun batzukin, ezagutu zian, eta eropentzen dut buelta gozela, nea mana. Ez da jendot. Pero ja ama etorri zan. Izan zen Telecinco sortu eta nea hemen egon ja. Eta hango gastronomia, amak ite indik hemen hango jakik eta jateitu zue, edo... Bai, jaten du. Nei txar asko guztaien. Ez daik asko gustatzen? Ez. Hagenik danetik jaten dute, Joseba. Baina, nire oso biarrautza frigitu, eta listo. Pikima eta listo. Osa, apei jaku bat arrega, baina palarra euskalduna. Bai, hola da. Hola da. Ona. Bueno, hemen hau indazekau, ratera nazeko prest, hori ingo ekena dek, betuzak, goiaren dago, hartu, mingaina batekin hobeto, hola dana hartukoek. Vale. Hartu mingaina batekin dana, bertara bota, eta ingo ekena dek dana naztu. Vale. Dana naztuko ju, eta hori izangoek gaurko ensaladilla. Hola, ez? Botako jat. Bota zuzenia? Bai, dana. Ondo miaskatu, horregatik eman dia mingainata. Vale, eta ingo ziunek gehiena barrua botare bai. Vale. Oso ondo. Dena barruan. Esan deuna, guantxe prejituko ditu beste hauek, baino gaur egun badator eta plateraratzean ikua. Orduan, ingo deuna da. Platertxo bat hartu. Joseba, kotzu oso polilla hau, Oso polilla hau, Bai. Kostatu zaitek, Bai, diseñador de interiores, kotzu hemen maten badola. Bai, ni neuk, ez. Lebei merlinea fan, arratzalde oso bat, eta, talde lan handila da gaula, eta bakoitza beria iteu, eta jende dana txukun da garbi biltzea, eta hola gaude beti guapo, garbi, dana txukun, eta dana prest. Nik ez dut ekarri oparirik, Joseba. Ez aldek ekarri ezer. Ez dut ekarri ezer. Presentzia. Txiste botako aldek, zehose. Eze txiste. Zehose. Txiste. Ba, etzekin, naikena. Joda. A ver. Zema denpora dago. 2 minutu. Txedakak, Lucia txistia, ose? Oso txarra da, Joseba. A ver, venga, bota, gul txarrak asko gustatzen eskiduta. Joseba, zemuz belarriko operazinua, bai? Bai? Ze? Hori, jazta. Ja. Ensaioa nobeto urten da, ezta? Ensaioa nobeto. Ia, ezi, bigurri, jai. Ondo. A ver, beste 2 minutuz eskaula, eta 2 segundutan kontaude, eki. A ver, este txiste bat guzu kontaikia. Ai. Ez da gitz. Zezatezio zuez batek bestiai. ¿Qué pasa, tronco? Joder, ya sea. Hoy se te trae 100 mejores chistes, ¿eh? El libro batetiko. Kika Munarriz, el libro tiko. Bueno, hemen txedakau, gaurko errezeta rapia, daikon arbillakin buelta eman da, arbillan saltza, eta gero ensaladilla berezi-berezia. Hore bat, hemen izatia. Nigor pintxe, baina pintxe de globo, naiz. Ena egenian, monologo berri hori botatzeken nian, gionea torri eta berri botatzak. Seguro? Hombre, hori bat izangoek. Bueno, lagunak, arratzalde una pasa. Agur.